Batzuek esan izan dute behar bada zenbait substantziak eta elikaek laguntzen dutela COVID-19aren sintomak arinagoak izan daitezen. Hoien artean leudeke te berdea edo vitaminak esate baterako, baina ez da halakorikan frogatu. Aldiz, ariketa fisikoarekin bai ikusi da laguntzen duela hilkortasun tasa jaisten. Hori hain justu erakutsi dute Madrilgo ospitale batean egindako ikerketa batean eta emaitzak Estatu Batuetako aldizkari zientifiko batean argitaratu dituzte. Haren arabera, 500 pertsona baino gehiagorekin ikerketa egin dute 18 eta 70 urte bitartean. Denak COVID-19agatik ospitaleratuak. Bi taldetan banatu zituzten egiten zuten ariketa fisikoaren arabera. Alde batetik, guzti sedentarioak zirenak zeuden, horiek 47 ziren, eta gainerakoak 43 gutxienez astean bitan egiten zuten ariketa fisikoa eta bakoitzean ordu erdi baino gehiagoz. Bigarren talde honetan ikusi zuten heriotza tasa 1,8koa zela, eta bestean berriz 13,8. Hau da, 8 aldiz handiagoa. Beraz, ariketa fisikoa oso lagungarria da hilkortasun tasa jaisteko. Horrez gain, datuek erakutsi dute sedentarioak zirenek gehiago erretzen zutela eta obesoagoak zirela. Eta horrekin batera zituzten arnasketarako arazo gehiago, giltzurrunetakoak bai, eta antura edo inflamazio arazo handiagoak. Horre guztiak laguntzen du ospitalaratzea luzeagoa izan dadin eta baita bilakaera okerragoa izan dadin. Lehendikan ere ikusi zuten erretzeak eta obesitateak okertu egiten dula bilakaera. Eta hau berriz da lehenengo ikerketa erakusten duna. Ariketa fisikoa egokia dela aurre ikusteko ze bilakaera izango duen COVID-19ak.